Kaixo, Saku. Kaixo, txikito. Zaizko pokara. Bai. Andoa. Bai. Dantzaria, musikaria, musika munduan sartuta. Bueno. Nik askotan entzun dut. Batxilergoa bukatu eta laugazte atu mundo. Nola izan zan, egako gero, nondik datok izela hori. Ba, baitu, ni ja txikitatik, ja argi neukan, dantza gustatzen zitzaidala, eta orduan, hasi nintzen euskal dantzak egiten urte askotan, baina gero, dantza eskola batean hasi nintzen jazz estiloko dantza egiten, eta gerora funky eta, bueno, estilo modernoa. Eta orduan, hori, ikasketak egin ditu, baina batxilergoa bukatu nuenean, eskaini zidaten klasiak emateko, nik 17 urte neskan da, eta niretzako izan zen, hori, iriki zizkidaten, ate pila bat, ze berez hori nahi nuen egin, dantzatu eta hortaz bizi. Orduan, sartu nintzen dantza eskola hortan, klasiak ematen ditu aerobikeko klasiak, niretzako erresagoa zen. Eta gero bitartean jarraitzen nuen dantza egiten eta ikastaroak egiten baita ere. Bartzelona joten nintzen, Valentzira eta holako lekuetara. Eta oso ondo, asko ikasi nuen, urte askotan ibili nintzen ikasten eta aldi berean dantza klasiak ematen. Orduan hortik hasi nintzen ni. Dantza irakaslea zabela esan duzapegu. Bai, dantza irakaslea esan nintzen. Urte askotan, 17 urtetik 30 urtera arte. Ze gero seme alabak eukin nituen, baina hori. Eta gero aparte, dantza egiten nuen, baina abestu ere egiten nuen. Hasi nintzen talde batekin, diska batean kolaboratu nuen, 82an, nik hori 17 urte nezkan, eta hor kolaboratu nuen ere disko batean, eta gero talde horrekin, BAP taldea zen, Andoaindarrak, lagunak, eta BAP taldearekin kontzertu pila bat egin dituen, zuzenetara juten izan koro horiek egitera. Bi abestitan kolaboratu nuen, eta gero bertsioren bat ere abestu egiten nuen zuzenetan. Eta hori, garai hortan ja hasi nintzen musikan ere bai, abesten. Eta gerora, hori, nire taldea ere egin nuen, Bikate taldea. Baina, Bikate baino lehenago, ibili nintzen Negu Gorriak taldearekin, ze beraiekin ere kolaboratu nuen diska batean, abesten, abesti ezberdinetan, gero zuzenetan ere bai, ez? Egin nituen 3 edo 4 bolo beraiekin, eta hitz egin kontzertuan ere parte hartu nuen, lehendabizi hitz egin kontzertuan hasi nintzen Negu Gorriarekin. Kantzatu genuen, abesti bat, eta gero ja bideoklip batzuk ere grabatu nituen taldearekin, Ferminekin, Fermin bezala, eta hori, pixkat musika mundutik ere nentorren. Orduan musika eta dantza elkartu egin nituen. Eta gero metal talde batzukin ere grabatu izan dut, kolaboratu dut abesti batzutan abesten, eta bideoklipak egiten, eta holako gauzak. Eta oraindik gaur egun jarraitzen dut hori egiten, talde ezberdinekin kolaboratzen, bai bideoklipak grabatzen edo abesten, tarteka hola egiten ditu, holako gauzak. Hemen mugu guzta, Negu Gorriak, zemaruz talde horretako esperientzia. Imaginatu, de repente egotea talde haundi batekin, ez? Negu Gorriak Euskal Herrian oso garrantzitsua zen. Bai, hauek zetozelako kortatu taldeetatik, edo anestesia, edo kakik adibidez emeak taldean jotzen zuen, eta bakoitza, ez? Talde ezberdinetatik zetorren, baina zan talde potente bat. Orduan, beraiekin, de repente,
dantzatzea edo kolaboratzea, izan zen esperientzia oso ona, eta jende askoren aurrean dantzatuta abestu egin nuen, orduan, eta baita ere, garai haietan, tipa neskak edo emakumeak eszenatokian dantzatzea eta bestea, ez zegoen. Orduan, oso gutxi, edo ni behintzat, edo euskaldunak, hola, ez. Orduan, hori, ezberdina zan dantza mundua ere sartzea rock munduan, nasketa hori, ez? Eta, bueno, esperientzia izela oso ondo, ze profesional hoiekin, lan egitea oso ona da. Asko ikasten da, eta gero pertsonak bezala ere oso jatorrak, orduan, oso ondo. Eta esperientzia aberatsa da. Bai, oso, ze beste talde handi batzukin jogen nun. Orduan, hori beste talde batzuk ere ezagutzea eta eszenatoki handietan egotea eta jendez inguratuta egotea hori da pasada da. Ikusiko zaitugu feminismo guzaren taldearekin dantzatzen. Gaur egun esatezu? Ea ikusi nahi duzu. Bai! Ikusi bat. Bueno, hor ikusi zaitugu negugoia operazioeneko taldearekin dantzatzen. Oso esperientzia aberasgarria, baina ni
gauza bat jakineko nuke. Egiten zenun dantzak eta koreografia zu asmatuta ziren edo beste bat zenuten. Neriak koreografia, ni koreografa naiz, eta nik asmatzen ditut dantzak. Nik ikasitako guztia, gero nire erara egiten ditut pausoak, eta nire koreografiak dira. Beraz, neriak dira. Eta nola ezagutu zenuen feminismoa? Beak ezagutzen zidan niri, zeni Mikelen bikotian izan, Mikel Anestesian bikotean izan, orduan, ja ezagutzen zidan, BAP taldetik ere, bai? BAP taldetik. Orduan, kontrolatzen zidan, ja batekin abestu egiten nuela eta antzatzen nuela, orduan, berak, eskaini zidan. Dantzatzea eta bestea, vamos. Salto txiki bat egongo da. Bai. Bueno, mundua ezberdina esan dezakegu oso koloretsua paiazoena peritsiko eta behar nolatan aldaketa hori. Beitu, zeak porrotxek ezagutzen zidan, talde, hori, negu gorriarekin dantzatzen nuelako, edo nire taldea bikate neukalako, edo telebistan ere ateatzen itzalako, ze beti zu programan ere ibili nintzen urte gutxi batzutan, koreografa bezala, eta umei erakusten koreografiak edo nola egon behar zuten eszenatokian. Segun ze abesti tokatzen zitzaien, rockeroa baldin batzan, jarrera pixkat nola izan behar zuen, edo dantza salsa bat baldin batzan, nola mugitu gutxi gora bera, zan pixkat erakustea. Eta orduan, borrotxek ja ezagutzen zidan, guzti hauen gatik, eta behar deitu zidan eskaintzeko, hasi zian galdetzen, banuen koreografia batzuk prestatu behar zutela koreografa bat zuzenetarako. Eta animatzen itzan koreografia batzuk egiteko. Eta baietz esan nien, ez zitzaidan oso lan zaila iruditu, eta orduan animatu nintzen, prestatuko dizkizu, eta eman abestiak, eman zizkiaten abesti batzuk, eta ni gutxi gora bera, prestatu nituen, erakutsi nien, eta asko gustatu zitzaien. Orduan, hurrengo urterako ere, eman zizkiaten berriro koreografiak egiteko. Eta horrela urtetan, azkenean, behin esan zidaten, nahi nuen beraiekin zuzenetara jotia. Eta orduan ni, momentu hortan ja bi ume neskan, Ibon eta Lur, eta ja pixkatko eskortuta zeuden, Ibonek igual izango zituen 3 urte eta Lurrek bat edo horrela. Eta esan nun, aurrera. Eta azkenean, beraiekin hasi nintzen zuzenetan, eta dantza, koreografiak egiten nituen, dantzatu egiten nuen, eta bukaeran hasi nintzen ja pertsonajeak egiten. Hasi nintzen Polis Marizorgin egiten, Amona Josefina, Kintxo Barrilete, eta gero, beste hainbat eta hainbat pertsonaje. Hasi nintzen dantza egiten eta bukatu nuen pertsonajeak egiten eta dantzatzen, aldi berean. Eta nikogu baitzen, sentitu pentsatuak ikuskizunean, zu Amona Josefina egin, eta abestu egin. Claro, mikroa eramaten dugu, dena zuzenean entzuten da, eta abesti horretan abestu egiten genuen. Bai Pirritxek eta biok. Bai. Eta, gustatu zitzaizun edo? Eta, badugu again bideo oso ondo. Ikusi ba. Sustraietan tinko, adarretan brinko. Ahoa bizi-bizi, belarria presenti. Tinko eta brinko euskara. Ahoa bizi-bizi, belarria presenti. Tinko eta brinko.
barrilete naiz. Ozeanoa zeharkatu dut, zuengana iristeko. Amona, maite zaitugu. Kaixo, pospolin Marizergin naiz, eta edabe kilikagarriak prestatzen ditut. Zorionak, Amona! Amona! Populare! Zorionak, Amona. Ze? Zorionak, Amona. Eskerrik asko. Entzule maiteak, eromena dalau. Irratiko telefonoa zutan da JJ, eta urbiako ardiak eta behorrak dantzan eta zalapartan ari dira. Euskal Herriko 7 herrialdeetatik eta diasporatik 11 dei jaso dugu. Zorion mezu bat zabaldezagun. Aupa, Pakasiano, volantizarte! Zenbat emozio, nekatu ere egin nau. Ia. Lasai, Amona, begira. Guain, tarta zati batekin berpiztuko zara. Tiritatxok esan dit gozo gehiegi ez jateko. Ez zaidala komeni. Marka. Kaixo, kaixo, Amona. Kaixo. Zorionak. Eskerrik asko. Takolo. Riki. Bueno, elkaku mila esker, mila Zuri, esker. zuri. Eta ikusiko gara, Noski baietz. emanalduta. Badakit baietz, zuzea gure fan #1. Igandean ikusiko Bai, gara. endaian? Endaian. Oso ondo. Vale, oso Vale. ondo. Venga, Agor, Agor. aio.